Scott Fitzgeralden ipuigintzari eskainitako erreportajea. Aurreko mendeko 20. hamarkadari hamarkada eroa deitu izan zaio Ameriketako Estatu Batuetan. Urte gatazkatsuak izan ziren lehen mundu gerraren ondorengoak izaki, baina baita oparotasun urteak ere 1929ko kraka iritsi zen arte. And I've got a feeling I'm falling. Show me the ring and I'll jump right through. I used to travel single, oh we chant to mingle, oh now. Garaiaren erretratugile aparta izan zen Francis Scott Fitzgerald, Minnesotan jaiotako idazle bikaina. Nobela gintzan nabarmendu zen batez ere, Gatsby handia Xabier Olarrak itzuli zuen euskerara eta Xamurra da gaua nobelekin besteak beste. Hala ere, 150 ipuinetik gora idatzi zuen. Horietako asko aldizkari literarioetan argitaratu zirenak eta ondoren hainbat liburutan bildu zituenak. Berriki argitaratu da Elkarretxean haren ipuinen antologia mardula, Plazeraren gau ilunekoak izenekoa. Berak batez ere idazten zituan ipuinak dirua lortzeko, ezta? Baina hor kontuan hartu beharra dago, bere garaian idazlerik ondoen ordaindua izan zala bere garaian Estatu Batuetan, eta orduan aldizkarietarako eta halakoetarako idazten zituen ipuinak, baina aldi berean ipuinok erabiltzen zituen gerora eleberri izango zirenen hasi edo Ernamuin gisara, ezta? Gero gertatzen dena da, eleberri asko idatzi nahi izan zituela eta azkenean 4 idatzi zituen bakarrik, ez? Baina ipuin horietan, eleberrietan dagoen estiloa dago, idazlea berbera da, eta idatzi gabe geratu ziren eleberri asko, edo eleberri esan dezagun hasi edo hasiera asko ere badira olako ipuinetan, ez? Gertatzen dena da, ipuingintza, hemen Iban Zalduak ondo esaten duen bezala, genero menostua izan da, ez? Eta eleberri on bat idatzi beharra dago, idazle konsagratua izateko, ez? Baina kasu honetan, guri iruditu zitzaigun gaur egungo irakurtzeko ohituretarako ere, ipuinak egokiago direla, ez? Azkenean jendeak irakurri egiten du autobusetan edo etxean, lotarakoan, eta hor tarte handirik ez dago, eta liburu honek ematen du aukera hain zuzen ere, idatzitako eleberri guzti horien berri izateko eta idatzi gabekoen berri izateko ere bai, baina txantxaka, ez? Eta ez dakit, iruditzen zait, gero ez da inbeste famatu alde hortatik, baina ipuin batzuekin ere pelikulak egin izan dira, eta iruditzen zait ez dutela eleberrien inbidiarik inundik ere. Scott Fitzgerald nobelista den aldetik ezagutzen dugun arren ipuin asko idatzitakoa zen. Idazleek garai hartan aldizkarietan eta publikatutako ipuin eta artikuluetatik diru asko irabazten zuten. Eta Scott Fitzgeraldek seguru asko 100 gora ipuin idatzi zituen, denak era diferentetakoak. Niri bereziki bat, bere ipuinen artean oso diferentea dalako bat gustatzen zait oso luzea, Maiatzaren lehena, ipuin konprometitua, oso konprometitua, titulotik hasita intuitu diteken arren. Eta, posten naiz, orain euskerara ekarritako 11 ipuin itzulien bildumara honetara Maiatzaren lehena etorri delako. Baina hemen liburu batean egonda dena ikusiten dugu nolako bilakaera izan zuen, nolako bilakaera personala izan zuen idazleak berak ere bai, ez? Hasierako jai, festa, mozkorkerietatik, nola pasatzen garen garai gordin batera, ez? Nola galdutako haren minez bizi diren eta nola amaieran alkoholizaturik agertzen diren pertsonaiak nora gabe, ez, eta pixkat ilunaldi hori, ez. Eta horregatik izenburu aukeratu genuen berak idatzitako olako aipu eta bere nota liburuetatik ataratako aipu batzuk dira.
eta elkarturik atera zitzaigun plazeraren gau ilunekoak, ez? Bai, plazera izan zen, gero gaua etorri zen, eta gauaren ondoren ilunaldi handi bat dator, ez? Eta pixkat dena lotu nahian. Nik uste dut, berak ipuina baliatzen zuela gehiago nobeletarako entsegu bezala, ez? Aurre rodaje bat egingo balu bezala. Giro bat, personaje nagusi batzuk gero handiak izango ziren haien lehen erretratuak, lehen bozetoak egiteko. Beti bikain, baina bere indarrik onenak, nik uste dut, nobeletarako biltzen dituela. Horrek zer esan nahi du, eskuartean ditugun orain euskaraz itzulitako ipuinak ez direla aintzakotzat hartzekoak, ez, alderantziz. Esan dezagun, idazlearen tailerra, bere nobeletako personajeen, giroen, atmosferen, eszenen lanketak, bertan ikusiko ditugu eta dastatuko ditugu, esan dezagu biluziago, gero nobeletan izango direnak baino. Nik esango nuke, aurrena oso dotorea dela, ez? Baina alferreko dotoreziarik gabe. Orduan, esate batera deskribapenak lirika puska batzuk dira. Oso deskribapen iradokitzaileak egiten ditu. Eta gero elkarrizketan ere bizitasun handia agertzen da. Eta hori askotan esaten da, idazleak batean ondo ibiltzen direnak bestean erren ibiltzen direla, baina kasu honetan erregistro edo baliabide biak oso ondo erabiltzen ditu. Scott Fitzgeraldek kondizio humanoari begiratzeko abilezia aparta zeukan. Berak ezagutu baitzuen gaztaro esan dezagun pobre xamarra, irlandes familiakoa, unibertsitatera eta joateko senideren baten diru laguntza izan behar izan zuena, baina gero arrakastaren ondoren ezagutu zuen, esan dezagun, urrezko aro bat, ez? Jazzaren garaia, oparotasun garai importanteak Estatu Batuetako Ameriketan, ez? Eta orduan berak ezagutu dituen handikiak bezala herri xehea. Eta bere ipuinetan eta bere nobeletan klase diferenteak ezagutuko ditugu, batez ere handikienak. Baina handikiak begiratuta beti maila ertainean dagoen baten ikuspegitik. Noizbait burgesia oso altu batera maila bat igo nahi lukeen baten ikuspuntua da, baina maila handiak beti zanpatu egiten duena eta hondamendira ekartzen duen begiratu bat deskribitzen du oro har bere literaturan Scott Fitzgeraldek. Ipuin sorta bat da, baina gero bestalde batetik ere horren azpian edo irakurtzen jakinez gero Scott Fitzgeralden beraren historia ere ulertu egin daiteke.